Jendeak errezetak eskatzen ditu, baina errezetak eskatzen dituen bezala nahi du segitu egiten inertziak esaten dion hori. Hasteko herriak ikusi beharko luke zer egiten duen gaizki. Eta hori egiteari utzi beharko luke lehenik. Sasia kendu. Hemen sasi ikaragarria dago, eta sasia kendu beharko genuke eta sasia kentzea horretan errezago litzateke bidea aurkitzea. Ez dena konpatiblea da sasi artean ibiltzea, aktivismo antzu eta horretan ibiltzea, eta gero gainera nahi izatea bidea zein den entzunez. Ni beti, niri gustatzen zaite esatea, lehenik eta behin egin beharko genukela kolaboratzeari utzi, ze batzutan gustatzen ez den hitza da, ze batzutan naiz horretan sartuko, ez dakit noraino den borondatezkoa edo ez dakit noraino jakinaren gainean dauden kolaboratzen duten horiek kolaboratzen ari direla. Ez da ni horretan enaiz sartuko. Baina imperialismoaren pean egin daiteken gauza bakarra da erresistitu. Erresistentzia hori instituzionalizatu, gurea den erakunde nazional batean. Eta, noski, hori antolatzen denean, horrengo pausua da, independentzia antolatu, ez da. Baina horrek denak eskatzen du lehenik eta behin, gaizki egiten dugun hori egiteari uztea. Hor dago klabea. Eta esango nuke horretarako ez dagoela jendea prest. Orduan errezetak baino esango nuke hori sasiak entze horretan, gure desikaste prozesu horretan, politika zer den pentsatzen dugun hori desikaste zera horretan ikusiko genukela bidea. Azkenean da emantzipazio personal bat gertatu behar dena gure barnean. Emantzipazioa suposatzen du Espainia eta Frantziatik datozkigun gauzei jaramonik ez egitea. Eskatzen baldin bada zaigu zerbait, noski beti eskatuko zaigu trukean zerbait edo eman da. Oso agerikoa litzateke bestela, imperialismoak esatea. Ez nahi ditut nik zuk hemen egotea, zu hemen egon zaitezela, baina ez izu trukean ez ere emango. Claro, euskari batzuk ematen zaizkigu, jakina. Baina beti da, komeni zaiolako. Beti etxai menderatzailearen gandik datozkigun gauzei jaramonik ezanik egin behar. Toledon pasatzen dela gauza bat, igual zait. Ni naiz enteratzen Txinan zer pasatzen den, oso noiz behinka bakarrik. Eta pasatzen denean ere ez dagokit. Olako jarrera bat, jarrera personal bat, horrek suposatuko luke herri bezala. Hola, norbanako bakoitzak jarrera hori balu, herri hori emantzipatu da. Eta herri hori emantzipatu denean, zaila du norbaitek bere gainean jarri alizatea, ez da. Hori, beraz, kolaboratze horri utzi emerko genioke. Ze imperialismoak eskaintzen digun guzti horretan parte hartzea, trampa da. Emango izu zerbait, baina trukean ari zatzaizkio ematen legitimazioa. Zu ari zara zilegiztatzen, ari zara esaten, zu parte hartzen alduzula, beraz demokratikoa da, beraz, orduan beti da gehiago zuk ematen diozuna, berak ematen dizuna baino. Hori egiteari utzi egin behar zaio. Eta gero-gerokoak, gero erresistentzia instituzionalizatu, erakunde nazional propio batean, gurea den batean, ze hemengo administrazioak, hemengo instituzioak administrazio kolonial zentral horren parte dira, sukursalak dira, hor ez dago botere propiorik, hor kudeak eta lana baino ez egiten, gainera mozorrotuta, ze karo zu hor baldin bazaude, ari zatzaizkio ematen imperialismoari behar dituen figura indigena horiek, kamuflatzeko berriro ere bere izaera, bere presentzia hemen, orduan hori dena egiteari utzi egin behar zaio. Eta gero independentzia antolatu, independentzia ziago inork emango. Hori ala da, ez zaio eskatu behar inori eta guk antolatu egin behar dugu. Zuk zer nahi duzu, independentzia antolatu? Erreza denik, inork ez du esan erreza denik imperialismoaren atzaparretatik ihes egitea. Baina bidea hori da, gainerakoak. Gainera, duela 50 urte, pentsa genezake hori, hola izan daitekela, nik uste dut honezkero, frogatuta dagoela, hor ez dagoela ezer. Hau da, gure memoria historikoak behintzat horretarako balio beharko liguke, ez da? Ez dut eskatzen memoria historiko ez dakit, sakon bat, baina gutxienez, gure lehenaldi hurbil horretan pasatutako errore horietatik ikasi, hortarako balio du memoria historikoak, ez? Behintzat, akats berdinak ez errepikatzeko, eta zuari baldin bazara konkista salatzen nolabait esan, eduki dezazun politika bat koherentea dena, konkistatze izate horrekin, ez da? Eta hor, memoria historiko horrek huts egiten digu.